Euskaldunak euskara mintza gaitezen gogotik, naiz Parisen ta Madrilen etzaiak egonagatik. Naiz Parisen ta Madrilen etzaiak egonagatik. Gipuzkoa, naiz Araba, Naparreta Bizkaitarra, benaparta du beroa, arbola baten adarra. Bueno, urtero lez, hemen dugu errenterian egiten dian Euskal Jaien egune, eta gaurkoan, izango dira herri kirolak eta bertsolien ekitaldi bat. Herri kirolen egiteko lanak, gaur dugu hemen Mendatako Erleaga eta Onindia Intxaurbe eta Astondoaren eta Intxaurberen kontra. Taldeka egin beharko zen lanak izango dira iskolari, txokorbatze, txingarute eta trontzalien lanak. Txingarute txapelketara izango da, kintxopekoek eginda. Kintxopeko dira, dakizuenez, kintoak ez diren morroiak ondino, soltza joan ez direnak. Eta bertzotan arituko direnak izango dira. Auzo honetan pagatoz errenterira, hainbeste jente eurrean dago, gaurko jaiari begira. Bertzolaritza aurretik eta pagoaz hortik arira, ia tartean kirolariak pixka berotzen badira. Lehenengo ta behin zuei danori, nire ongi etorria. Herri kirolta bertzolaritan, badago hemen barria. Aizkolarita, trontzalarita, badaukagu ekarria. Ia danokin kenduten dogun, daukazuen egarria. Errenterira deitu euskuen, ta ezetzezin erantzun. Hemengo jaiak munduan zehar, egin baitida ezagun. Orain kirola batzuk indarra, eta gu kantuan jardun. Bertzolarista herri kirolez, euskal jaia egin dezagun. Punta bakata mingaine hortan, dekogun indar apurra. Desafio bat jarri eskero, barruan beti bildurra. Baina mingaina askora balitz, hause da egiziurra. Hiru golpetan moztuko geunke, kanatarriko egurra. Errenterian jaietan ezin, egon herri kirol gabe.
trontzalariek belanerako gogoa ekarri dabe. Aizkolariak behor daukaguz, askora banaren jabe. Baina izerdia gaur bota leike, geldi egon dabe. Askoran eta trontzan oraintxe, mutilak hor buruz buru, koskorrak batzen ere ostean, ikusi behar ditugu. Zapatu hartzalde ona pasatzen, hori da euren helburu. Herrikirolen ostean guk be, gehiago kantauko dugu. Orduan, txingarute egingo dugu lehenengo. Manolo Sandia izango da lehen txingak erango da zena, txalo bat berantzako, ia norartien ailegatzen den. Errogeita 10 kiloko txinga da bakoitza, 1 kilo lanean. Bat, utze bat. Bi, igarrena. Hiru. Jendea pizka bat animatzen baduzue, behar badaki egoiko dugu. Laugarrena, bosgarrena orain. Alanda zen, Manolo Sandia, 5 untze, 3 metro eta 10 zentimetro. Bigarrena, Josu Allende izango doa. Alanda zen, joan daitela irtetako lekura, Josu Allende, eta preparatzen Luis Manuel de Loyo, 3. Josu Allende. Bat. Bi. Hiru. Lau. Bos.
6 untze eta erdi egingo zuen, 3 lauren behar da. Josu Allenden marka, 6 untze erdi, 4 metro eta 70 zentimetro izan da. Urrengo eta 3. Luis Manuel Deloio izango dugu. Dinozte, Luis Manuel Deloio Bizkaiko Gaztien txapelduna dela. Bat. Bi. Hiru. Lau. Bost. Sei. Luis Manuel Deloioren marka, 6 untze, 3 metro eta 80 zentimetro izan da. Bat. Bi. Hiru. Lau. Bost. Sei untze justo. Denez buelta, eman da. Orduan. Zentimetro batzuk egingo dira. Orduan Mikel Goirinaren marka 6 untze eta 70 zentimetro izan da. Orduan txingaruten txapelduna eta markakin izango dugu. Lehenengo eta txapelduna Josu Allende
6 untze, erdi, 4 metro eta 70 zentimetro. Txalo bero bat, Josu Allenderentzat. Bigarren, Luis Manuel Del Hoyo, 6 untze, 3 metro eta 80 zentimetro. Hirugarren, Mikel Goirina, 6 untze eta 70 zentimetro, eta laugarren, Manolo Sandia, 5 untze, 3 metro eta 10 zentimetro. Gero egingo dugu sariak gero baranduko duguz, eta guaz orain aurrera trontzalari, aizkolari eta abarrekin. Eta lan honek egin beharko da bez. Trontzan 6 korte, gero txingetan 5 untze, txokor batzen 25 txokor batu beharko da bez, eta aizkolariak 2 korte. Eta lan hau birritan egingo beharko babe. Orduan, trontzan 6 korte, amaituta gero txingarotekoak 5 untze egin beharko da bez, gero 25 txokor batu, eta azkenez aizkorakin korte 2 eman. Hasi dira horren lanean, 2 ekipoak. Orduan esan duguna, 6 korte, trontzan, indar beharko dabe. Hiru egin dauz, ja, honaidiek, laugarren egiten nahi da. Lau? Bi, Allendek. Horain eziko da ezkonan. Yes.
Hirugarren omenaldia. Jendea nahiko ontz dago, ez da zergatik, animatu, zuen favoritoa. Osta ibiliko dira, nire ustez. Bukatzen da, legal, hauen aindiak, horren egin moduzko denbora. Bukatu dure, itxarbe eta erkaldek, txaldo bero bat. Txinga eduten abarrizarrak, hainbat apuru, gaur txapelduna irtetzekotan, hori jarrita helburu. Bera gaurkoan nagusi zala, horretaz ginen seguru, bere alde dana jokatu eta hainbat diru galdu dugu, hainbat diru galdu dugu. Mikel Laguna beti izan da, parrandan oso tranquila, eta alberrik etorri da gaur, orna txapelaren bila. Nik ondo dakit Mikel Laguna, zarela oso abila, baina lehengo eiteko jaten, hasi zaitez morokila, hasi zaitez morokila. Horrexegaitik ezin izan dauz, txingak urruti eroan, kontrarioa ere gogorra, euki dau bere alboan, ezin gadela danera heldu, euki behar dugu gogoan, gaurkoan ez du irabazi baina, egingo dau urrengoan, egingo dau urrengoan.
Beste asunto bat ere badago, ta hortxe aterik ate. Geixo zapal bat hortxe jabilku, kentzen hainbat borondate. Osakidetza bere kanpainan hor dabilku jo etake. Entzun dozue sarri askotan, por si acaso preservate. Zita horixe gude artera, ez da zabaldu astiro. Gu konturatu orduko ontxe, dan bajo dauzku elbido. Bazterdanetan zabaltzen da bez, hainbeste preservatibo. Esaten da be gero horrekin, tranquil eileikela tiro. Tiro guztiak bere platoan, ez uste azartatzerik. Gaur hori jakin badik ez dago, errenterik jan gazterik. Aritzektanik lagunik ere, ez dugu tragoa ez besterik. Eta uste dut gaixo horregaz, ez dugula arriskurik. Ikusit nik hemengo plazan, hortik baldin badabiz orain geuri esan. Bartibili eiziren goizaldean dantzan, idea aspaldian konpentura joan zan. Javionek ligatzeko badauka gogoa, baina ezin dau esan zein du norengoa. Kampaina pasadotak nago hain sanoa, bere patrikeran dauka preservatiboa. Preservatiboa duzu lo eta guzti, hori erabilileike euri zein eguzki. Javi ezin ibili kondoi eta guzti, kondoia badu baina bera ezin guzti. Biniri bakean mesedez gaurritxi, hortarako baduzu hainbeste pasentzi. Igual bizku hortuko da biarredo etzi, Javi berba askotak edo egin gitxi. Nik daukadana da gaur kolorez polita, ez dakit nondik baina zeuzek ekarrita. Ia espantau dozu amaika txikita, aritzek ibili dau alrebez jarrita. Zeupe egiten dozuz hainbeste herrita, baina ez daukatzean gauza horren fabrika. Beharre izan atago ta joan korrika, Javi ligatu behar maskara jarrita. Lehen esan dugunez, txapelduna izan da 6 untze erdi, 4 metro eta 70 zentimetrokin, Josu Allende. Josu Allende, ganador de Chingarute, con 6 clavos y medio, 4 metros 70. Un aplauso para él. Bigarrena izan da Luis Manuel del Hoyo,
6 untze, 3 metro eta 80 zentimetro. Lehenengoak esan 8.000 peseta eraman zuzela, bigarrenak 6.000. Hirugarren, Mikel Goiriena. Mikel Goiriena 6 untze eta 70 zentimetro. 4.000 peseta. Eta laugarren, Manolo Sandia, 5 untze, 3 metro eta 10 zentimetro, eta honek 3.000 peseta erango ditu. Eta honela bukatzen dugu, gaurko saioa, esan behar gero erromeri bat dagoela, Pipermin dantza talderekin, eta gero bihar programan behar bada ikusiko duzutu, baina kukaina eta abar egongo dira. No, solo no, porque... Soy caro, ¿eh? No, si no hace falta que te digas. Pero póngase cuidado.
Bai, estetiko gaitzen eta. Estetiko hau. Hau lan bat da eskuen. Gero jo, hori zure bideo. Gero jauzi, gero, Gero zure bideo duzek. Bueno, ez begire zaitzen ametxo. Hori apurtxo eta dara, apurtxo eta dara. Mata, tregiten, eta mazo. La patata, que eso no es zera, kipula. Kipulek. Kipulek, hamen esan patati bat daude. Bueno, gurekin dugu Lanbritz, hemen errenterien Makailauen txapelketan parte hartzen dauena. Eta berak esan guzko burtsuet, zin izin da berak jarritu esen pausuek Makailo prestatzeko hain ondo, berak ondoaki pater hau prestatzen. Bueno, sekretu handirik ez dago, hor, lehenengo urtetan 36 ordu nuki. Bainera baten, da platertxuk ipina azpizen, da gatza joan diken azpire. Da gero ondo ziketu, asurtxuek atara, eta ez dago beste sekreturik. Eta saltitzerakoan, jente asko dino maionesi bota behar den, edo ez den bota behar, edo laguntzen duen eta igertzen den, edo ez. Zupetzen zu horretaz? Maionesari bota beharek ez dago. Denpor asko bidagoela gelatina eta den suabe. Hiru biderez berotu itnu, da gero otzitzen danien berak azuli orduan atara. Zin berotan ere jimatzu, zuri-zuri banten da hori, gelatini. Ikusten dute urton da izen da, gero eta jente gitxio prestatzen dela onelako txapelketetara. Zer txipetzen duzu gero eta jente gitxio etortzen dela onelako sukalkizek eta Makailoak eta itxera? Hori de Makailoak karu dago lako, kasula batek bale jutzu hola konkurso baterako 1000 gorroko. Da horra jente gitxio etorten da. Ez du merezi esken baten holan zikian egun arratzalde bat ondo pasetako moduen busmi pesta pagutie? Bai, mehetxu du. Bueno, ia, gero kusiko dugu nortzuk diren txapeldunak. Pentsen dugu Lanbritz ongo dila, Lanbritz eta ben lagunek ongo dila lehengoen artean, ez beti goten dira nahiko altu. Eta irabazten bada bete, ingo zau gero ez da interestetxu bet. Ja, hola ni badago. Grupo abierto, Batara, Pedro. Fatu barainen. Bizera, atara ya, una... Segindu bitxulo bie, zuzeko. Guito bitxulo bie, segiteko. Etxulo bie, ni bile jango nahi. Hori toke, hori. Poduzio. Amen, eta yo. Bueno, voy a... Alzandi, eta gano bat, amen dibes trabajando. Zeinek, zeure... Derak, oikoa. Bat sartzeko dago. Bat sartzeko dago. No. Atraer. Hay unas cositas más ricas que la hostia la barra. Y ya se me ocurrió las que he puesto la barra. Unas gambitas. Están cocidos. El huevón de chico. Eso fue el bacalao de espiga, pero este año me parece que los hago más. Ya tenéis autorización de la marca. Si no...
guztiz ritmikoa eta gaia entzuko duzuenez. oso ezagutua eta abestua. Mariano San Miguel musikagile oinatiarria, hiru melodia guztiz ezagunekin kokatzen dau musikala ederrenetan.
Txarli izan dugu hemen partaide moduan, juraduen, eta berak kontekozko burtsuet zer izendan kasuelak zen agertu eta zelako presentzia egu daben. Carlos, ¿puedes contar un poco qué calidad ha habido este año en las cazuelas? Bueno, quitando 3 cazuelas que parece que son novatos, las otras 15 cazuelas pues es de gente que ya tiene oficio y anda por los concursos, porque se nota la forma de preparar y la forma de presentar las cazuelas. Este es un concurso además que como tiene mucho nombre, viene de hace tiempo, de hace años, pues aquí suele venir gente de Bilbao y gente que se dedica a los concursos y hay unas cazuelas muy buenas, 15 concretamente son muy buenas. A la hora de hacer la puntuación, ¿qué es lo que más puntuáis los jurados en un bacalao de Pilpil? Bueno, en un bacalao lo fundamental es que esté bien ligada el aceite con la gelatina del bacalao. Que al mover salga la salsa, lo que se llama el pilpil, es la salsa esa, y que no sea muy espesa y que no tenga tampoco color blanquecino ese que es que ha retenido igual el agua del bacalao. Y luego se puntúa mucho también el del salar, porque el del salar, aunque parece que es fácil coger el punto del bacalao, que no tiene que estar ni poco salado ni muy salado, sino es muy difícil. Y luego pues que las tajadas que estén todas pues bien hechas, que estén las tajadas que estén blandas. Lo que sí hemos comentado antes ha sido con unos que han participado que cada año hay menos cazuelas, menos gente que se presenta. ¿A qué crees que se debe esto? Bueno, eso se debe al alto coste que cuesta el bacalao. Porque hace años yo también cuando andaba en los concursos pues valía el kilo de bacalao, pues valía 450, 500 pesetas. Y ahora pues para hacer una cazuela de estas son 9 tajadas y solamente el bacalao cuesta 3.650 pesetas, de 9 tajadas, porque son 9 lomos. Y luego pues claro, eso es solamente el bacalao. Luego hay que echar el aceite y luego lo costoso que es la mano de obra, que hay que quitar todas las escamas y todos los huesos. Vale, Charlie, eskerrik asko eta ikusiko gara hemendik aurrera ondio hainbeste txapelketaten, ezta? Dator urte bertan egongo naz, Vale, eskerrik asko. Zuei eskerrik asko. Agur. Txakarro, txalo bero bat berantzako. Honek erabako dugu, 7.000 peseta, txapela eta Auski elkarteak emandako garaikurra. Berrogeita 17 punto eta erdi, Gernikako Xavier Landa. 5.000 peseta eta garaikurra. Hemen empate bat egon dala, eta gero, hiru mailan gusto dalakoan batek eduki duki hau, orduan hirugarren eta laugarren empate, baina hirugarren eman dautzagu 52 puntokin Alfonso Santorcuato, Gernikakoa. Bueno, está en marcha. 3.000 peseta eta garaikurra. Bueno, se ha cortado un poquito más. Pues ya llevo aquí 2 años seguidos. Y eso como tiene que de 25 años ahora. Rafa que mandako garaikurra. Mikel. Todo barren para casa. 2.000 peseta eta garaikurra. Gernikako Mikel. Bosgarren, 50 punto eta erdi. Gernikako Lambrich. Una cazuela tenía, recuerdas que te contra, ¿la viste?
Zazpigarren 42 puntokin errenteriko errenteri bi. Errenteri bi. Horre izatoz. Iba a espada de Maida, y de teléfono.
tengo